Hiru hamarkadatik gora daramatzagu ekintzaile eta enpresa izaerarekin. Eraikuntza eta sustapen ekintzak bultzatzen. Obra publikoak egiten. Eta eraikuntza espezialitate berrietan esperientzia hartzen, bai obra zibilen, bai eraikuntzen eremuetan. Konponbide integraletan oinarrituta, industria talde diversifikatua sortzen dugu, eraikuntza kate osoan espezializatua. Grupo Asisa. Ahalegina, esperientzia, imaginazioa eta gure gizataldearen eraginkortasuna dira gure enpresa jardueraren oinarriak, lehia abantailen ardatzi garrantzitsuenak. Barne promozioan oinarrituta, gure balio korporatiboekin bat datozen profesional oso kualifikatuen alde egiten dugu apustu, eraikuntzaren eremu guztietan. Prestakuntzan inbertitzen dugu etengabe. Ikerketa, garapen eta berrikuntza taldeak materialen kalitatea eta azterketa teknikoa kontrolatzen ditu, baita ikerketa proiektuen garapena ere. Bazkide teknologiko onena bilatzetik, hoiek koordinatu eta zuzentzeraino. Gure erronka, gauden garaiari aurrea hartzea da, erabateko kalitatearen ezarpena eta ziurtapena oinarri. Esperientzia zabala dugu obra zibiletan. Sustapenean eta eraikuntzan. Kudeaketan. Konserbazioan eta instalazioen ustiakuntzan. Gure eraikuntza espezialitateen arrakastaren oinarria, kalitatea eta segurtasuna dira. Eta hoiek erdiesteko, gizatalde motibatuaz eta makineria espezializatuaz baliatzen gara. Geureak diren baliabideak ditugu. Baita aldi baterako, enpresen elkarteekin ere jarduten dugu operadore bakar gisa. Aurrekontuak eta entregatzeko epeak betetzen ditugu ia beti. Garapen iraunkorra dugu helburu besteak beste. Izan ere, materialak berreskuratzea eta birsortzea garrantzitsua da guretzat. Herrira balioa eta ongizatea ekarriz, eta administrazio publikoei eta bezero pribatuei sostengua eskainiz. Hiru hamarkadatako hazkunde iraunkorrari esker, erreferente gara eraikuntza esparruan, finantza posizio sendoa abiapuntu dugula. Gure gizataldeen konfiantza osoa bidelagun dugula, gai gara aurrekontu eta teknika aldetik konplexuak diren obrei aurre egiteko, erabateko bermearekin, kudeaketa sistema integratuak erabiliz, eta berrikuntza eta hobekuntza aukerak sortuz. Etengabeko aleginari, dedikazioari eta eboluzio teknikoari esker, eta merkatuko beharretara egokitu garelako honaino heldu gara. Eta etorkizuneko erronkei aurre egin ahal izango di.